politiko feminista ez dela bakarrik, edo ez dela ulertu behar bakarrik, sormen prozesuaren ondorioz sortatzen dira objektuekiko edo horrekiko, baizik eta bizitzan dekogun jarrera gaitik eta guk ekiten dugun esparrua dela arte esparrua, esparru horretan dekogun jarrera gaitik. Zertan? Bueno, lehenik eta behin, esan beharrik ez dago, kultura badala eremu oso prekario bat, eta konkretuko artistok pairatzen dugun prekarietatea esanguratsua dela. Orduan guk prekarietate horretatik abiatuta okupazioaren autua egin gendun, guk karrera amaitu eta masterra amaitu eta lan egiteko espazio baten beharra daukagun, eta okupazioaren bidea hartu gendun. Horregaz ez dut nahi esan okupazioa berez feminista danik. Baina, bai iruditzen jaku, okupazio mugimenduan, kultura bat egoala barreneratuta edo, egoal musika edo arte eszenikoak edo bertsolaritza hemen edo ez dakit ez, baina arte plastiko eta bisualak horako kultur eremu ez periferikoetan edo ez legitimoetan okupazio mugimendua da modura ez egoala, ez ala bizibilitaten arte plastiko eta bisualak, ez? Badala sozo gertatzen dena Europako beste herrialde batzu, eta bai Polonian edo Alemanian hori guztiz txertatuta dago, ez? Baina Euskal Herrian ez da gure kasua. Gero, beste alde batetik gure antolatzeko eredua ez da eredu vertikal bat. Alko zan izan, gutariko bat beste edo jefa izate, ezatea gabitu neskak hau da egin barrukuna, ez da gure kasua. Guztiz asamblearioa da, era horizontal baten antolatzen gara. Egia da, bakoitzak badeko gula eremu bat edo ez da eremu da. Ardura banaketa bat badagoela, baina danok dekogu parte hartzea eta zer esana eremu